Arratsaldeon, burua eta bihotza ipiniko ditugu, eta aldugun guztia ere bai, dena jarriko dugu. Aritik tiraka daramagu aste luzez Gipuzko osoan, eta egia osoa aitortze aldera, pozik egoteko moduko 11 arrazoia dugu Ariz Bataldera iritsi garen une honetan. Asteko eta bat, herritarrekin lortu dugun komunikazio zuzenagatik. Eragile askorengandik ere jaso ditugun ekarpen, kritika, ideia eta oro har bultzada zabalagatik. Postekoa ere bada, herrialde osoan, eskualde bakoitzean, EH Bilduko zerrendak egiterakoan izan dugun arrakasta. 72 herritan osatu dugu EH Bilduren hautagaitza, eta agian oraindik bakarren bat lortuko da astelena bitartean, duela 4 urteko langa aixa gainditu dugularik. Baino kopuruak baino garrantzitsuagoak dira pertsonak eta aldartea. Eta horretan ere, inoizko mailarik altuena aurkitu dut herriz-herri programak zein hautagaiak aurkezteko bidean egin dudan orain arteko txango hurbil eta bizian, eta jarraituko dudan txangoan datorren egunetan. Bistan da, alderdien batuketa hutsetik, herritarren interesak jaso eta udaletxetara eramateko beharra gauzatzeko tresna bezala ikusten eta eratzen dela EH Bildu. Ezberdin pentsatzen duten herritar askoren ubidea, bestelako Gipuzkoa eraikitzen jarraitzeko aukeran sinisten dutenen herri kandidatura. Hau guztia egiteko langairik hoberena dugu. Pertsonen eskubideak bermatzeko, herrietako beharrak asetzeko, emandako hitza betetzeko, herritarrekin batera gobernatzeko eta elkarri zor diogun begirunetik abiatuta elkarlanean jarduteko, hautagairik hoberenak agertuko dira EH Bilduren boza papeletadan. Ez dugu behar herritarren nahiak eta lehentasunak bere kasa interpretatu eta gobernu erabaki bilakatuko dituen ordezkari instituzionalik. Herritarren bozgorailu eta zerbitzariak izango diren pertsonak baizik. Alkaterik hoberena herria. Zioen esamoldearen logikan, herritar xumeak eta prestuak izaten baitira gobernu jardunean demokrazia zuzena modurik jatorrenean ezur mamitzen dutenak. Nirekin batera, oholtza atzean, gainean dauden 10 emakume eta gizon hauek berme sendo dira. Ezagutzen dituzue, aukeratu dituzue, begietan islatzen zaien ilusioa ez da edonolakoa. Eta Gipuzkoan, erabakitze eskubidea, herri eraikuntza eta eraldaketa soziala gauzatzeko, Portland, haragizko Portland ezin hobea dira. Txaloa beraientzat. Posiblemente, urak hizkuntza aldatu arazi dit, posiblemente, nunca en Gipuzkoa, las fuerzas soberanistas de izquierda, todas las personas que sueñan y siguen soñando cada día con una Euskal Herria independiente, Euskaldun, territorio de mujeres y hombres libres, en donde la explotación y las desigualdades sean un recuerdo de épocas pasadas, posiblemente, repito, nunca hayan tenido mejores referentes
candidatas y equipos de gobierno en los que depositar un voto de confianza. Privilegio hutsa da, niretzat, gaurko ekitaldian, beraiek baino pausotxo bat aurrerago, baina beraiekin batera, agertu eta talde honen ondoan arituko garela esan ahal izatea. Egon zaitezte zuek ere, ni bezain, arro, ona etorri zareten guztion eta Gipuzkoa osoan lan itzela egiten ari diren ehunka milaka herritar horien meritua, baita Gipuzkoako instituzioetara eramango ditugun ilusioa eta indarra gaur hemen Zarautzen aurkeztea. Duela aste pare bat, Batzar Nagusietako hautagai taldea aurkesterakoan, EH Bilduren gobernu lerroak izango diren ideia nagusiak aurkeztu genituen. Luze jo gabe, gure lehentasunak biltzen dituen programa mailako konpromisoak lau hanka zituela gogorazi nahi dut. Murrizketa sozialik gabeko Gipuzkoa, errealitate izaten jarraitzeko, eskuinak luxu bezala ikusi eta desagertarazi nahi dituen gizarte zerbitzuak, prestazioak eta gainerako eskubideen defensa sutsua egingo dugu foru gobernu eta udaletxetatik. Frente a la derecha, la perriro uraren miraria, frente a la derecha que pretende meter la marcha atrás en Gipuzkoa, vamos a seguir realizando, tanto desde la Diputación como desde los ayuntamientos, una defensa férrea de los servicios públicos y sociales que garantizan los derechos y la dignidad de las personas. Tokiko garapena oinarri hartuta, denon ongizatea zabaltzea, bizitza maila hobetzea, enplegu duina bermatzea izango dira garapenerako EH Bilduk sustatzen duen ereduaren ardatzak. Eredu berria, Gipuzkoako langileria, herri sektoreak, komertzio eta enpresa txiki ertainen ekimena, instituzioak eta aldaketa politikoa eta soziala eragin nahi duten eragileek elkarlanetik uztartze bidea jorratuko duen eredua izango da gure hortzimuga. Foru gobernutik, aurreko lau urteotan egin dugunari jarraipen naturala eta koherentea emango diogu. Baina baliabideak eta ongizatea sortzea bezain garrantzitsua, bitartekoak ondo banatzea dela badakizue. Denok dakigunarren, EH Bilduk bakarrik eraman du hori praktikara. Horregatik, gehien duenak, gehiago ordaintzen jarraitu beharko du. Eta baliabide publikoak beharrezko gaietara bideratuko ditugu. Kudeaketa garbia, gardena, arduratsua exigitzen dute herritarrak. Eta zero iruzur, zero ustelkeria eta zero gezur konpromisotik gobernatzen jarraituko du EH Bilduk. Amaitzeko, eta laugarren zutabe gisa, euskararen lurraldean gure hizkuntza ikasteko, erabiltzeko, dagokion estatusa eta tokia izateko behar ditugun baliabideak eta arau aldaketak gure programaren hezur muina dira. Eta euskararen komunitate zabalarekin lan eginez, abiada hartuko dute hurrengo lau urteotan foru eta udal gobernuetatik. Lau zutabe eta 10 hildo, 100 egitasmo eta 1000 isla da, baina helburu nagusi bakarra. Ez dispertsatzearren, Gipuzkoar guztiengana
iritsi mezu argi batekin. Herritarrak ahalbideratu, enpoderatu nahi ditugu, Gipuzkoaren inguruan erabaki dezaten. Martxan dagoen aldaketan, protagonista nagusi izan daitezen. Gure herrialdea, egun baino solidarioagoa, justuagoa eta euskaldunagoa izateko, orain arteko eta bi gehiago egitea premiazkoa delako. Garaile, denok, herritarren 100%. Ohiko politika etxigarriak gainditzeko, irudimena, indarra, zintzotasuna eta konpromiso argiak eskatzen ditugu guztiok. Para terminar, y hablando delante de quienes van a ser las alcaldesas y alcaldes de Gipuzkoa durante los próximos 4 años, quiero dejar claro que el próximo gobierno foral, al igual que el presidido por Martín Garitano y su equipo, tendrá muy en cuenta que los municipios, los ayuntamientos, son una fuerza tractora esencial para el desarrollo y cambio de Gipuzkoa, en tanto que son la institución más cercana a la ciudadanía. Por ello, seguiremos aumentando los recursos y trabajando codo a codo a vuestro lado, atentos a vuestras demandas y necesidades. Aspaldi xamar, egunkaria lasai irakurtzeko beta izan nuen egun arraro hoietako batean, zer azken aldi hontan gero eta gutxiago dut aukera hori, topatu nuen iritzi artikulu batean ezetzaren garaipenaren diskursoaren atzean ezkutatzen direnak, ohartzen ez badira ere, hemen irabazten ari den bakarra herria da. Baino bidaide baino etsai ikusi nahi gaituzten itzaletik aterata, aldaketa politiko eta soziala nahi duten mila gipuzkoaren grinak eta indarrak bultzatuta, irabazteko bidea elkarrekin egiteko gonbitea egin nahi dizuet. Urrengo maiatzaren 25ean, izan dadila herria garaile. Herritarrok motorra, herritarrok bidea, herritarrok helburu. Gipuzkoarrok garaile bakarra. Eskura dugu, eskuratu dezagun beraz. Gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria bildu!